Liberala zen arras. Ezkondua zen eta hiruretarik bat bederen alaba zela hiru semeren aita. Egoitza handia zeukan kostaldean eta itatxi hartzainaren borda antolatua zuen asteburuak familian, han berdean zioen bezala iragateko gisan. Uztaitzeko garat anaien abar zuzenekoa bailitzan, Euskal Herri Departamentuaren alde mintzatu zitzaidan sutan. Aldion ez nuen Joanesekin kexatzeko gutiziarik eta errokatzen zizkidan balizko egitura instituzional berriaren abantailak guztiak buruaz baieztatzen izkion. Euskal kontzientziaren iratzartzea, elkartasunaren bermatzea, lurraltasunaren premia, ekonomiaren eta garapenaren lehentasuna, nazio eraikuntza, instituzio propioak, hizkuntzaren ofizialtasuna. 20 urte aitzineko esperientziaz Joanesek katalogoa hertsi arte isile geratu nintzen. Ez nuen argi ikusten klase politikoaren eta enpresarien zerbitzu bekaitzean zegokeen departamentu baten beharrik. Baina ez nuen judiatzeko kapazitaterik Joanes bezala politikari edo enpresari ez nintzelako. Eta azkenean, ardigasna ekoizleentzat ontzena, enetako ere kaltegarria etzela sinestera helduan nintzen. Baiezko ugari egien uholdean, Joanesek bat-batean pazientzia galdu zuen.